Asteartea, astearte buruzuria, eta zer, astearteak ere ederrak dira, bai. Eta horregatik gaur egun marabillosoa delako, Kairos hitza oihukatzeko gogoa sartu zait, bai. Kairos, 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 Kairos. Kairos, ederra hitza. Egia esan, ez dakit zer nahi duen esan, baino de Diosen antza daka eta seguru esan nahi erra dakala. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Laia, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Eskerrik asko zuri etortzegatik, erreportaian ongi jan zuei beira, ze gauza gotxok iteitu zuen, eta Kairos hitza nondik handator, zehazki? Jainko greko baten izena da, eta esanahi oso polita dauka. Vale, zein da esanaia, a ber? Aizpatabiok negozio bat irekitzea beti izan zen gure ilusioa, eta Kairos esan nahi du momentu egoki ez eta zehatz baten jainkoaren izena. Orduan astro guzti horiek banatu zian eta Kairos ireki genuen, horregatik izena. Ona, eklipse bat gertatzen bai, hori da. Pasatu zen, eta, bueno, zorionak egiten desuna gatikan, ze gozari, ze janari eta ze gauza eharrak, fundamentuakin. Eta gaurre antzeko zerbait ingo deu, kinu bat ingo deu zuk etorri zatela, brantxa antzeko bat ingo deu, dala bakizuet tostada frantsesa, ez netarrautetan naztuta, edari beresi bat, eta aldi berian kontatuko diguzu. Kairosen nondik nue bitzezaten, eta goxatu, eta egunea rapasa, aste arte buruzuri bat. Bueno, lagunak eta Laia, garatuko izuet tostada frantzes hau iteko garaian nondik noa ibili bihargean. Hemen dakau ogila, esnedun ogila, ingo dugu xerretan moztu, eta gero arrautzak irabiatu, esnekin naztu, gatza puntu bat jarri, eta hor txartuko ditugu ogilak ondo busti, eta gero guruinetan prejitu. Gero zein ingo dugu, barrun ingo duguna da lehendabiziko pixuan, sandwich misto bat, urdai azpiko egozila, eta gaztakin. Eta, gero, bigarrengo pixuan, ingo duguna da tomate jarri, aguakate jarri, arrautza prejitua, eta beste txapela jarri, eta hori dana lagunduko dugu irabiaki batekin, erremolatxana zehazki. Hor dakaguna da, azenajua, jengibria, lima limoia, eta nola ez erremolatxa. Ingo duguna da, nahue bakizu egozita etortzen dian horietakoak dira, hori prest daude, azenajuak ordinikan jungoa, eta gero ingo duguna da, limoian zuko atea, liman ere bai, baino azalakin eta jengibrekin infusio bat ingo dugu, gero infusio hori irabiatzeko, bai erremolatxa, limoi eta lima zuko, eta azenajuakin. Ados? Bueno, hau esan da lanian jarri bihargea. Nik hemen arrautzak eta irabiatuko ditut esniakin, martxan jarriko ditut ogilak bustitzeko, eta beste alde zuga adibes infusioa egiten, jungozea. Eta infusioa egiteko, behitu, azalateako jau, lima eta limoi jai. Baita ere, jengibre osua ez teura beliko, erdila laurde matekin nahiko izango. Azalak enduko jau, puskitetan ningo dugu, eta hemen lapiko baten, urketegi ez dugu jarriko. Zeratikan, nahi dugu eukitzia txispa pixkat infusio horrek, geho botatzeko eta ura asko botatzen badu, ez du beste txispa ukiko, bale? Hemen jarriko nila ura martxan, eta zuk hartu. Bai, jengibre, lima, limoia, eta gero zuko bateatzeko. Behin, azalak entzei osunean, gero bilei zuko batea. Bale? Oso ondo. Bueno, Kairosen, lasarten da hola. Zeizkentzen dezu zehazki bertan? Hasiera batean hasi ginen gozariekin, hoizan gure intentzioa. Eta azkenean oso pozik geuden, herrian ebai oso harrera ona izan zuen, orduan hasi ginen meriendak eskaintzen. Orduan ja, egun guztia hasi ginen, bai goizez eta arratsaldez. Eta merienda horiek eskaintzen dituzuenak, zer da, goizien eskaintzen dezuen berdinak gauen eskaintzen du, o desberdintasuna daude? Desberdintasuna gaude, bai. Bueno, gukite deudena. Bai, dena etxenindakoa. Hoi da, dena etxean da, bakarrik aizpatabio gaude, ni normalian barran nago, eta aizpa sukaldean, eta orduan ezin dugu dena batea egin. Orduan ideia izan zen, goizean aukera batzuk egotea, eta atxalden beste batzuk. Adibidez, atxaldetan egiten ditugu gofreak, taula, gauza... Gozoagoa. Bai. Vale. Eta,
narreba orduan zer da, barrun iten duna lan eta zu kanpon, da horregatik etzaiko gaur nena etorri, ez da animatu gurekin hemen egotea, o ze? Hori da, bai. Bea beti esaten digu, me tenéis castigada. Bai. Bai. Gaur bauzun aukera etortzeko, ez da? Gaur zigortu diozu. Bai, bueno, azkenean nola biak bakarri gea, azkenean bakoitza bere egiteko funtzioak dazkagu, eta, bueno, gaur neri tokatu zait. Vale. Gero badakit kafiak bai, bere ikutua dakaela, oza, dana mimokin iten dezuela, ez da? Bai, kafeari egia da, askotan ez diogula garrantzi hori ematen, eta jende ia guztiak kafe hartzen dugu. Azkenean nabaritzen da pilo bat, mimo horrekin itea, hornitzaile honekin, hori ez, dena azkenean gehitu iten dut, azkenean hori kafe goxo bat iteko, edo bueno, orain oso modan dago matxa, adibidez, asko egiten dugu. Egunero gauz berriekin gaude, gaina bi salsera gea, bai aizpata bainik, eta orduan beti gaude gauza berriak eskaintzen. Zein da zenei gehiago mareatzen diona? Biak. Biak, Hoi da arazoa, que no nos frenamos. Inorrek ez du gazten zeigan. Ados. Baina egongo da bat, igual arlo gehiago ez dakit, edaritan edo kafetxotan edo tetan iritzen dana eta bestia jakitan. Bai, normalean edarietan hori da, ninago eta sukaldean aizpa, bai. Vale. Bueno, eta esan dezu lehen, alineatu ziala astro guztik eta proiektu honekin hasi sinatela, ez da? Hoi da. Nola gertatu zan? Ze gertatu zan hor? Gu ja lana batea ingenun duela urte pilo bat, izan genuen txutxedenda bat. Ogia saltzen genuen bai, gure betiko plazan. Eta egon ginen super gustora lanean biak. Oso pozik, super ondo, baina azkenean bizitza, bakoitza hartu genuen gure bidea. Hasi ginen bakoitza bere lan aiten aparte, gero nire aizpai bai ama izan zan, bakoitza bere gauzekin. Baina beti izan dugu gauz hori, ze oso gustora geunden, eta beti genuen proiektu hau ez. Zerbait, sukaldaritzarekin lotutako zerbait. Ez genikien kafetegi bat, edo ideia hortzegon. Eta azkenian, geunden biak denbora horrekin, eta esan genuen, orain edo inoiz. Aurreren genuen. Eta lanian zina duten da lanak utzi zen dituzten, edo justu gertatu zen? Biak lan gabe geunden, justo, eta, eske, ematen du gaina, iten dela egun batetik bestea, baina hau dia da, atzeko urte askotan, hori ez, ilusio hori nola astezea egiten. Hau izango bagenu, egingo genuke hau, edo bestea, edo, eta hori, orduan izan zen oso erraza, osea, juntzan rodado, esaten den bezala. Bai. Eta bio bakarri zaudete honen aurrian? Eta bernan zuek bakarri zaudete, o langile gehiago daudere bai edo? Biak bakarrik. Biak bakarri zaudete. Bai. Vale. Eta nola da, anai arreba gehiago zaudete? Ez. Gu biak bakarrik. Biak bakarrik? Bai. Eta nola da, nik anaiekin lan asko indet, eta nola da, hori bere gauza honak eta txarra da, eska bizita da nian bezala, ez da? Zuen kasuan dena honea. Gauza daudez, azkenean hori aizpagea, baina egia da, nik uste dut biak dakagula ideia berdina, pentsatzeko modua berdina, denbora asko pasatzen dugu batera, orduan erraza da benetan, oso ondo eramaten dugu. Oso ondo. Azteko egun guztietan egiten dezue, o bada egunen bat jai egiten dezuela, o nola? Astelenetan jai egiten dugu. Astelena jai. Gero aste artetik ostiralera, goizez eta arratsaldez, orduan hor dazkagu hori gosarik, brantxak eta meriendak. Eta gero egiten dugu larun bat eta igandea goizez. Bai. Eta, zein da adibidez brantxako tostaik edo gozari gazi-gozo ospetsuena o gehien ateratzen dana? Egia da, azken finean, ospetsuenak dira tostadak. Ze jendea etortzen da, denetarik dakagu, bai erreposteria egiten deu, orain kukiak, adibidez, gauza asko, baina egia da, hori, gehien eskatzen diena dira tostadak. Bai. Eta, tostada horietatikak zerrenak dira, adibidez? Aipatzeagatik bat oso berezia, normalean jendea etortzen danean, esan didate, honea etorri behar nahi zala eta probatu behar dut, udarearena izaten da. Udareana. Hori intzen un erreportaia gaina, ez da? Baliteke bai, ez dakit gurian o abokado zen? Bai, posible da, bai. Bai, oso berezia da gazia eta gozoa, eta beti esaten digute, hori, sorpresa dela, zapore hoien nasketa,
Eta asko gustatzen da, bai. Eta ze gehiago daka, udaria daka, baina nola dijoa montaia. Jartzen diogu, ogion bat, beti Bai, bezala, garrantzitsua, hori tostada ederra egiteko. da. Gaina importantea, dena egiten degula momentuan. Ezakagu ezer eta ez dugu berotzen. Dena egiten da momentuan. Momentuan tostatu. Dena. Darama mascarpone gazta, Bai, jartzen diogu irugiarra, bai, eta gero darama estia, bai. eta udare... Dana ona, udarea karamelizatua, garra on behar du. bai. Mascarpone gazta, irugilarra, estilla, bakarrikan egonak egongo zian tostada gauza batekin bakarrikan, da lau gauza eharrak esan dituzu, osea, oso on behar du. Eta normalian hori, jendek sartu kafekin, tekin, edo irabiatuak ere bazkazue, o zer hartzen du jendea? Normalian kafea. Vale. Osea, gehien eskatzen dana kafea. Egia da, hori komentatu dudana, gaur egun matxa asko eskatzen da bai, kurkuma latte, olakoak, Bai. zukuak eta ditugu, baina adibidez irabiakiak ez ditugu egiten, ze biak bakarrik gaude, Bai. eta ja da, baina, Dana ezin. guregatik izango balitz, egingo genuke denetatik, ze pilo bat gustatzen zaigu, eta egia da jendea ikustea disfrutatzen Gauza guretzako, ederra da, bai. Ondo. Bueno, hor, bai, beitu, hauek hartuko izkizut nik, Vale. azal guztik, eta jarriko ditu jengibrekin bakera infusionatzen. Eta gero zuko hori ez dugu berotuko, hori botako jau, bizigarri Vale. jamateko momentuan gero. Bueno, eta patata tortillak kiston arrakasta dakazuen etxean, ezta? bai. Eta hori garrantzitsua izatea, guk esaten dugu, ezta? Bai. No aitea gunda kroketa ona balin bau, eta patata tortilla ona, zehose ondo iteala etxeotan, ezta? Egia da, gustatuko litzaiguke gehioitea, baina egunean bat egiten dugu. Bai. Ze gero, hori, lehen esan dudan, azkenean bia bakarri gaude, eta ez dakagu denbora, ja gosarien denbora hortan, beste bat ateatzeko orduan jendea badaki tortilla bat ateatzen dala egunero. Osea, reservatu behar da? Alda reservatu. Pintxoak ez ditugu reserbatzen, Bai. tortillak bai saltzen ditugu enkarguz, ez Vale. dago arazorik, Oso baina, osoak hoi da. Vale. Desberdinak daude, baina pintxoa jateko egune... Da ona, eta hoi da. gastatzen danean tostada, eta venga, segi Bai, aurrea, ezta? Bai. Gio, bazkaiak eta faiak ematituzu edo jendia tostadakin daola bazkaltzeu, o nola egiten dezue? Ze hor dut egin? Ez, guk egiten ditugu gosariak, eman, Vale, goizeko vale. 8:00 ordu batetara. Vale. Eta gero meriendak. Egia da, hasi ginala... Eguardian itxiten dezue orduan? Bai, hori da. Eta bai egiten ditugu afariak hilabetean behin. Atea Hori, genuen... afari berezia gaina badakit, Bai, atea genuen beste marka bat, diala Las Noches de Kairos, Kairosiko gauak. Ze hori, jendea eskatzen digu beti gehiago, baina azkenean bigea, ezin dezut denbora guztia dedikatu... Zuen bizitzak ere jarraituko zuen Hori da. eukitzen, eta familia eta dana, ezta? Bai, Eta hobilak, eta bai. hori eukin behar dare bai geho lana ondo iteko, ezta? Guk beti esaten dugu, izten dugunean gainera bezeroak oso ondo hartzen dute, ze gero bueltan, jendeari, ondo atenditzeko eta... Irri bartxu, berda, osasuntxu eta gogotxu eta hori da. dudik gabe. Bueno, earki goaz hemen esnetan darrautzetan dazkau ogileak, infusioa martxan dakau, eta Donostira goaz beste leku batean, gauza errakitituen ere bai, rompe huevos deitzen da, eta argi dagoen bezala han arrautzakin gauza asko iten dira, kafetxo eharrak, guazen ikustea, guantxe gaude bueltan. Eguerdion, Joseba. Ni Adri naiz eta hemen gaude Donostin Rompehuevos tabernan, Andrearekin, Fraudiarekin eta Alexirekin Rompehuevosen jabeak eta orain beraien taberna aurkeztuko dizuet. Goazen barrura. Rompehuevos izena, arrautza platera asko dituztelako, eta baita ere egunero 400 arrautz puskaten dituztelako, eta baita ere Rompehuevos esaldia esaldi barregarri bat da, iruditu zitzaien, eta horregatik jarri zuten Rompehuevos izena. Rompehuevoseko espezialitatea, batez ere arrautzak eta kafea da, baina baita ere hemen egiten dituzte postreak eta adibidez perutar alfajor oso ona bat daukate. Kilometro zeroko produktuekin lana egiten dute eta adibidez arrautzak, esnea eta jogurta hemengo baserrikoak dira eta beraien espezialitate kafea ere Donostiako tostadore batean tostatu egiten dute. Espezialitate kafe asko dituzte, baina batez ere bi dauzkate bat hilabetero aldatzen dutena eta gero peruar jatorriko bat daukate urte osoan karton dagoena.
Orain, munduko kafetegi onenen artean nominatuta daude, eta orduan beraiei bozkatu mesedez. Flaviarekin pasatuko gara orain sukaldera eta plater bat prestatuko dizue. Arraultza turkiarrak preparatuko ditugu. Errezeta hau egiteko behar ditugun osagaiak dira arraultzak, jogurra, oliba olioa, piper beltza, gatza, marturria, aneta eta baratzuria. Lehenengo jogurra hartzen dugu eta filtratu egiten dugu 3 orduz soroa botatzeko. Jogurra filtratzen dugun bitartean, arraultzak protxatuko ditugu ordu batez 75 gradutara. Taberna hontan kilometro zeroko produktuekin lana egiten dute eta adibidez jogurra altzokoa da eta arraultzak itziarrekoak. Jogurra filtratuta daukagunean botatuko diogu gatza, baratzuria, martorria eta oliba olioa. Eta gero dena nahastu egingo dugu. Arraultzak potxatuak dauzkagunean, azkar-azkar zartagile batean markatuko ditugu. Plater honen berezitasuna da nola egiten duten arraultzak. Bi alditan lehenengo potxatu egiten dituzte eta gero markatu egiten dituzte. Ondoren, lapiko bat hartzen dugu eta egingo dugu ajipanka gurinarekin 10 minutuz temperatura normal batean. Ajipanka asko erabiltzen da Perun, saldak eta horrelako gizoak eta platerrak egiteko. Bukatzeko, platera astu egingo dugu eta horretarako jarriko dugu jogurra oinarri bezala, gainean arraultzak jarriko ditugu eta gainean ajipanka gurina. Platerra apaintzeko, ogi birrindua, piper beltza, gatza, martorria eta aneta jarriko diogu. Errezeta hau jaiotzen da, sukaldariari asko gustatzen zaiolako platerra hau, eta bera peruarra denez, bere etxeko eta bere kulturako osagaiak ere sartu nahi izan ditu ajipankoa bezala. Naiz eta prozesua luzea izan, gero osgailuan platerra gorde dezakezu 3 edo 4 egunez eta gero jan. Bueno, Joseba, hemen dauzkagu reunpegueseko turkiar arraultzak eta nahi duzunean gonbidatuta zaude arraultz goxo-goxo hauek frogatzera. Eskerrik asko eta agur! Aupa kuadrilla eta aupa arrautz horiek, Ze berezi egin duen, Temperatura baxuan, gero prejite puntu bat eman, gero saltxa ehar bat, tostada eharrare bai, fundamentu egin da, ze kafe goxoak egiten zuen bai. Bezarka da handi bat kuadrilla eta urren arte. Bueno, gurian jarraitzeko. Hemen infusioa martxan egon da, utziko beste minutu pare bat, eta gero iragatziko dugu eta ostutzen utziko dugu nasketa guztia egiteko. Ni hemen jungo naizena da ogiak xigortzen gurinetan, eta betu, adibidez hemen, elaia aldezu botatzen jun, ja, zenaioak zurituta, betu, againa hemen lagadeu, kendun dizutela, zuritu, puskitetan nin erresago harrapatzeko, gero, birrengailuak, bale? Eta gero ere bai, erremolatxa ere bai, puskitetan ningo deu, bertara botako deu, zukua hemen dakau, eta infusioa ostutzen danean, botako dio. Bale? Bueno, eta nik sartai bat aterako dut, berotzen jarri, eta tostadak, gorritzen jungo naiz, hemen, xigortzen. Bueno, bertan, arrakasta hundiak anazuen etxian ere bai, bertara junta etxian sentitezala, ezta? Giro ona, leku lasaia, ezta? Bueno, gure intentzioa hori izan, leku bat, non jendea lasai egon, etxean bezala sentitzea, gainera esaten digute eta guretzat opari bada hori, ez? Azkenean jendea bere etxean bezala sentitzea, eta gu sentitzea hor, eta dena ikustea, ze lokala oso txikia da, orduan, puntu hori positiboa da, txikia izate, azkenean denak gertu dazkazu. Etxeko jankera niongo baina bezala. Hoi da, ambiente hori, bai. Gainera azkenean herri bat da, Egia da, leku askotako jendea etortzen dela, baina ere bai, herritar asko etortzen dira, eta jende hori bueltatzea edo nola errepikatzea, nola etortzen dian berriz. Bere familia ekartzea, bere lagunak, hori da... Laguna izan da, hemen jatea, arki jatea, eta gero ikustezu laguna bea etortzen dela, eta bestiekin eta... Bai, horrela, bai. Zenbat jende sartzen da, esan dezu txikila dela, baina zenbat maitxo dazkazu edo, zenbat jende... Dazkagu, 3,
lau, zazpi, behatzi mai, barrun, eta lau terrazan. Eta lau terrazan. Eta gubintzako nahikoa. Nahiko Ese beti eta esaten gehiegi, digute, ezta? tenéis que coger local más grande. No. Imposible. Ezin. Ez. Bost esku ez dazka, Hoi da, bai. Ondo da. Eta, adibidez, jende barran bai jaten du, edo... Bai, batzutan ere, bai. Egia da, ez dakatela ohitura hori, ze azkenean jende hartzen du, ba hori, Eseri bere momentu behar bat momentua hartzeko. bezala, disfrutatzeko, lasai egoteko hizketan, baina egia da, azkenean, ba hori, jendea etortzen da, eta laguntasun hori egitezut askok barran jartzen dira gurekin hitz egiteko, orduan, ba bai, bueno, denetatik dago. Denetatik. Eta musikaldetik ze musika girotu eukiten duzu, edo zein da... Denetatik. Zein da DJ Jasuk, edo aizpa, Ni edo zein baina ebiltzen da. beti bezala, beti esaten dut, aizpa da la jefa. Bai, Orduan, batzutan ateatzen da sukaldetik, cuando hay mucho estrés, eta beti esaten dit, pon algo más alegre. Bai. Vale. Ados. Eta, egun berezi horietan, esan dezu leheno, hilabetian behin iten dezula egun oso berezi bat, ezta? Bai, Afari afariak, berezia. bai. Afari horietako menuak zein izaten da, nola antolatzen dituzue? Ba, dago pixkat karta fijo bat, baina juten geha aldatzen. Azkenean gure sukaldea, bada bai, denboraldiko sukaldea, lan egiten dugu gertuko hornitzaileekin, orduan juten geha aldatzen. Egia da, platera askok egiten ditugu, eta karo, ezin ditugu gero kendu, ze jendeari pilo bat gustatzen zaior, igual esaten dute, hau ez kendu mesedez, eta orduan juten geha karta handitzen, baina... Baina azkenean zerbait kendu inberda, zerbait sarteko, Hori bestela da. erokeri bat bilakatzen da, Bai. eta gaina gauza gutxi daudenean, ba, rotazio hobia egoten da, gauza freskua egoten dira, Hori eta da, bai. Eta gaina sorpresa hori, behaiekin ba hori gustatzen zaigu, ez? Etortzea jakin gabe. Bai, badakite pixkat nolako sukaldea daukagun, baina beti sorpresa daude. Ja, osea que bai, hau gustatzen zaizu, gaur ez dakazu hau, baina honekin gustoa geldituko zea, ezta? Hori da, bai. Ondo. Eta zuk junestan jendientzako, nola definituko zenuke Kairos taberna? Zesango zenion? Eske niretzako etxea da. Etxea da, eta gustatzen zaigu jendea horrela sentitzea. Orduan, saldu beharko badiot jendeari hori esango nuke. Leku goxo bat, non lanean gauden pertsona gustora gaude, nabaritu iten da, jendeari mimo hori ematea gustatzen zaigu, hori, dena momentuan egiten degula, goxo-goxo jateko, egoteko, familiarekin batera, bezala bai, hori da. Familia baino beto, askotan, igual, Bueno, bai, segun zenen etxea gumetzean. Bai, baliteke bai. Bai, askotan etxea gutezea eta... Bai. Area, junda, lasei hongo zeate beti. Bai, Ondo. Bai, terapia bai iten dugu, Jende azkenean etortzen da egunero, hori ez, azkenean bere arazoekin, hori bai tokatzen zaigu egitea. Vale. Bueno, eta ni pentsatzen dut, olako leku txikitan, jendia zure etxea jute dela, hartze jozula zure etxerengo esan bezala, egongo dia bezerua gira, familikoa bezala izango diala, ez da? Bai, asko. Bai, eske sorte handia daukagu, gu beti esaten dugu, osea, sorte handia daukagu, oso pozi gaude, eta bezero askok ja, bai, osea, askorekin jungaia afaltzea, zerbait hartzea, osea, asko ja dia familia bezala, bai. Bai, eske askotan lantokitan eta olako lekutan, denbora gehiago pasatzen dezu behaiekin, igual etxekoekin o familiko batzukin baino, ez da? Bai. Bai, ala izatea. Bueno, hemen, ogi hauek daude ere bai, lehen esan dezure bai, Bat, hauetako bat jango nuke nik, bakarrik irugilarrakin, edo bakarrik maskarponekin, edo esti pixkatekin gainetik bai jango nuke. Bai, egia zen hauek, bitu, xamur-xamurra galdetzen dira, arrautza eta esniakin, eta gero tostatu, eta gero ja barrun sartuko jo hemen, bitu, haure, gainetik emango jot, eta gurinakin bukatuet. Baina, hainbeste ez, jose. Vale. Bueno, eta esatezuna, bertako hornitzaiekin ibiltzen zeatela, eta bertako, Herriko negozioekin, bai. okindegikin, pentsatzen arategikin, bai. Zer dia, danak lasarte bertakoak gehienak edo? Saiatzen geha, da, gehienak lasartekoa dira, eta bestela gertukoak. Posible bada lasartekoa izatea, nahiago dugu. Gaina ireki genunean laguntza pilo bat jaso genuen. Oso eskertuta gaude, ze tabernak asko lagundu ziguten, hornitzaileak bai pasada bat, azkenian, hori, iten duzu familia bezeroekin eta hornitzaileekin ere, bai.
Ba bai, astero pasatzen dira, bere kontukin. Hori da, Askotan bai, telefono bai. zaude ditzeiten behaiekin, ezta? Bai, eta askotan, zerbait eskatu behar badezu, favore horiek egiten dizkizute, bai. Bueno, eta esaten duen bezala dana hori oso polita dela, baina alde berian bere momentu zaiak ere bai izango ditu. Azkenean negozioa da ere bai, ezta? Bai, Eh? bai, azkenean ostalaritza ordu asko dira, ikusten direnak eta ez direnak ikusten, ez? Azkenean, zu bai daukazu ordutegi finko bat, baina gero ordu asko sartzen dira, ze azkenean sukaldea etxekoa izatea hori izan nahi du, ez? Gainera, egunero gustatzen zaigu gauza berriak egotea, orduan dena bukatzen dugu egun batean, eta hasi behar geha sukaldatzen Hurrengo egunean. hurrengo txandalako, hori da, orduan, orduak dira. Eta, bai, eta gero banketxea jun behar da, ez dakinoa Bai, jun behar da, buah. oein behar da. Bai, hori da txarrena. Pelukeira ere bai jun behar da dotore doteko. Bueno, bai, noizean behin, bai. Danetik handin behar da. Hori da. Bai. Bueno, hori, nabazu ja, vale. bertan sartu. Oso ondo. Hemen dakasun liman eta limoian zukoare bai bota. Eta gero botako dugu bertara, ostutzen danian pixka gehiago, Vale, nola da? Infusioa. Indeun infusioa, hori da. oso ondo. Bueno, eta alde politenak, zein izango zintun diala alde politenak? Alde politena da, nire aizparekin egiten dudala lana. Ona. Niretzako hori sari bat da. Nire negozioa izatea berarekin batera, hori da hoberena. Familia artean egotea guretzat oso garrantzitsua da, eta hori politena da. Eta bezeroekin disfrutatzea, jendea ikustea gustatzen zaiola zukitezuna, ze guk ez egu sukaldaritza ikasi ez ezer. Azkenean ez dakizu nolako harrera izango dun. Eta hori ikustea positiboa, pasada bada, bai. Ezin hobe. Egia esan, hala izatea. Eta hori bada, betu, lanea zorion txukuteko, guztua juteko, irribartxu, zatikan jaikitzia goizero, eta lanea jutia humore txarrez, Bai. Hoi da gorra azkenian, ezta? Hoxe. Bai. Eta, espero zenuten hau dena arrakastatxo izatea, ondo jutia, jendeekin eta holako erlazio polita, gozari ederrak, merendak. Alde batetik, bai konfiantza dakazu egiten dezunarekin, ze horregatik egiten dezu, eta egiten dugu beti pentsatzen bezeroengan. Baina egia da, ezin dezu imaginatu, ateak irekitzen dituzunean, zenolako arrakasta edo izango duen. Orduan, batzutan gelditze geha, eta esaten dugu, gelditu behar dugu 2 minutu pentsatzen, zenolako eguna izan den gaur, ze sorte hona dakagun, eta oso eskertua gaude. Ze Bai. ona. Zorionak, eta holako gauza merezitakoa izatea. Eskerrik asko. Alperrik ez di izaten. Hori, ez bazu ondoiten holako gauzak ez di gertatzen. Bueno, hementxe, indeuna da, ja sandwicha dakau, prestatuta. Hau hemen utzi ez, zeatikan hor pixkat epeltzen bazaigu, tak, azenengo golpetxu emango dio, gero gainen jarriko jo tomate, aguakate eta arrautza, gero hori dana irabiatuko deu, eta hemen ari gala gozariekin gora eta bera, jungo geha azetan nutrizio zentrura, eta andonik egakutziko dugu, nolako gozariak inberditugun, kirolan errendimendu ona izateko. Eguerden Joseba, Andoni naiz, Usurbildik. Gaurkoan, kirola egiteko gozari desberdinei buruz hitz egingo dugu. Garbi utzi nahi dut, kirolari bat beste edozein pertsona bezala dela. Hau da, lehenik eta behin garrantzia eman behar diogula bere osasunari, eta horren ondoren errendimenduari. Errendimenduan sartzen garenean, garrantzitsua da pertsona horrek ondo errenditzeko, zer nolako elikadura ematen duen, eta zer gozari mota egin beharko dituen. Kirolarien gozariek hainbat faktore desberdinen baitan izan beharko dute desberdina. Alde batetik, kirola, bera, zer nolakoa den kontuan izan behar dugu. Indar entrenamentua den, errestentzia entrenamentua den, bere intentsio den nolakoa den, noiz egingo duen, zenbateko iraupena izango duen, eta baita ere kirolari horrek duen tolerantziaren arabera. Oso desberdina da, goizean edo arratsalean entrenatuko dugun, eta horren baitan egingo dugun gozaria. Alde batetik, goizez entrenatzen balin badugu, beharko dugun energia azkarra denez, karbohidrato sinpleagoa beharko ditugu momentuan energia hori emateko. Aldiz, arratsalean entrenatu behar duen pertsona batek, ez du energia iturria azkarra hori behar,
eta bai karbohidrato kopurua bajuagoa eta proteina kantitate gehiago beharko genukela. Entrenamendu goizen egingo balin badugu, zer da gosari batean bilatu behar duguna. Alde batetik, gosaria lehen otordua izango denez, kontutan izan behar dugu, hainbat ordu egon gerala gauean lo eginez eta lotan ur kantitate minimo botatzen dugula gau guztian zehar. Horregatik, ura egan beharko genuke goizean zehar edo gosarian batez ere hidratazio egoki batekin hasteko. 2. Lehen otordua gosaria izango denez, garrantzia hemen behar dugu energetikoki segituan entrenatzera joango ganerez, orduan karbohidrato kopuru egoki bat jan beharko genuke eta karbohidratoak digestio azkarreko izatea garrantzitsua da. 3. Baita ere garrantzia hemen behar dugu noiz entrenatzen dugun ze ordutegietan eta digestio denborari tarte bat eman behar dugu, hau da, albalin bada, entrenamentu baino 2 edo 3 ordu lehenago gosaltzea gomendagarria da. Eta 4, goizean batzuk energia behar dutenez, kafeak ere aktibatzen lagunduko digu. 2 adibide emango dizkizuet. Alde batetik, jogur estiloko gosari bat egin nahiko alma genuen, jogur bat hartuko genuke, ezti pixkatekin eta zerealo batzuekin, eta honi baita ere fruta pixka botako genioke, eta ondoan zumo bat hartuko genuke. Bestalde, beste gosari mota bat egin nahiko balin bagenuen, esnea kafe pixkatekin hartu, eta ogian mermelada pixka bat jarriko genuke. Eta horri lagungarri bezala, datil batzuk. Beti kontutan hartu behar duguna da, gosari guztiekin batera urak egon behar duela. Behin gosaria bukatu ondoren, gomendagarri izango litzateke entrenamentua baino ordu erditxo bat lehenago, baita ere beste azukre puntu edo karbohidrato puntua sartzea eta horretarako ditugu barrita energetikoak edo gelen bat hartzeko, edo kasuren batean beste batek zerbait desberdinan nahiko baluke, baita ere datilak edo platanoek ere lagunduko liguke. Arratsalez entrenatu behar balin badugu, energia ez dugunez gure lehenengo otorduan behar, gosariak ez du hainbesteko garrantzia izango. Horregatik, energia emango diguten karbohidratoen kontsumoa jetxe egingo dugu eta garrantzi gehiago emango dugu proteina pixka bat gehiago sartzeari. Kasu honetarako beste 2 adibide emango dizkizuet. Alde batetik, zumoaren ordez, frutaren bazartuko genuke, hemen ikusten dituzue platano edo datil batzuk, baina alkoholik izan sagarren bat edo beste edozein fruta. Edo, mermelada ibili ordez, ogiarekin batea, arrautza ditugu hemen eta baita ere, arrautza plantxan edo errebuelto gisa ere jango genuke. Ikusi duzuen bezala, goizean entrenatu arratsalean entrenatzean, gosariak desberdina izan behar du. Askotan entzun ditugu gure artean mito desberdin batzuk. Beti ere, gosaria eguneko otordu garrantzitsuena den bezala, ez dela horrela, edo gosari perfekturen bat existitzen dela, baina hau ere ez da horrela. Beti kontutan hartu behar dugu kilolari bakoitzak bere ohitura nolakoak diren, ze entrenamendu mota dituen eta noiz egingo dituen. Eta bakoitzari pertsonalizatu bere egoerara. Bueno, Joseba, espero gaur azaldu etenak zerbaitako balizatea eta ulertzea gosariak nola egin behar diren kirola aurretikan. Zerbait gero nahi mezue, badakizun nun nagon, usurbien, azta nutrizioan. Jo arte! Hau, Andoni, mila esker eta irekin beti ikasten gaude. Egia esan, bai, ni normalen ez natzen naiz gosiakin eta beti eurra mateiot, baina arrazoia, hidratuak, proteinak, ondo kudeatuta, eta esan desun bezala, norbaite bakezka balin bazka, aditu baten agun, da galdetu, zeatikan batzutan, ez dakigu oso ondo, dakigu asatze igula, goi harki gaudela, baina trekin baina batzu, ondo etortzen dira gero indartxo goteko. Zuek kirola iteko eta tempoda tartzen zue? Bai. Astean bitan jutegea. Astean bitan? Bukatu eta... Jutegea, osea, aizpakine bai batea, elkarrekin? Bai biak, beti batea. Nun laga eso, gaur. Bai. Gaur ez da etorri honi, Ez zaio asko gustatzen kamara aurrean egotea. Katxiz lamar. Bueno. Eta, geho ze pentsatzen ze, kuadrilla berdineko esatere bai? Ez, bueno, baina
atea Baina kuadrillakin baino elkarrekin gehiago asko, biltzen Bai, hori bai, seguro. Batanakin da bai bestianakin da elkarrekin. Bai, olakoak inditugu, bai. Ondo. Bueno, hemen ingotena ni tomatia xerratu. Beitu, hemen lakatela hoia epelduta, bai, buelta txiki bat emango jot, tomatia hemen epelian jartzeko, gero aguakate, eta ateako sartai bat, arrautza prajitzeko. Hemen txedakat, olio bergin pixka botako jau, berotzen jarri, eta hau epeldu zaigu. Bai, ia, ez dago berua bentsat, epela dago, horrea sartuko deu, eta birringailua martxan jarriko zu, bale? Hoi zure kontu. Vale. Bale, nik hau jarriko te bai martxan, horrelaxe, eta bagoaz. Gio, badakite bai, zuen taberna itxasoko gauzekin daola apainduta, ezta? Bai, hoi da gure aitarengatik, ja utzi zigun duela 4 urte, eta bea itxasoan itentzun lana. Lana, bai, Orduan... Osea, marinela zan edo... Ez, zelan ditezun? portuak eta iten zitun, Vale. hoi da, bai. Eta orduan ireki genunean, hori argi genuen, ez? Berarentzako, omenaldi moduko bat egitea, bai, tabernan. Ze gauza dazkazue jarritar... Dazkagu ingenitun adibidez kuadro batzuk, ze berez dakagu bat dala Kairoseko farua, eta beti esaten diguten, nun dago el faro de Kairos, eta esaten dugu, el faro de Kairos ez guraita da, bai. Ze polita. Bai, eta hori gure aitona monake bai Kantabriakoa dia, eta orduan dekorazioa eta bai eman ziguten, orduan daude detaile asko. Oso... Bai, hori familiarekin lotuta, dena. Ona. Eta, familikok, gero esan dezu, kanpon dazkazu, Kantabrien esan dezu? Bai. Eta lasartene bai famili gehiago badakazue? Asko. Bai, asko gea. Bai. Eta familikoak bai pasatzen dira hortikan? Bai, hori da. Familia eta lagunak badakizu. Bai, bizitan eta laguntzen askotan, karo. Gero favoreak eta eskatu behar baditugu, badakizu, kafetxoak bai, jarri behar dizkiegu. Kafetxua jarri eta trukian, ez da? Bai. Trukian ibiltzen zate orduan. Bai. Ondo. Bueno, hemen ingoetena da behitu, Pasatu hau, horrelaxe, eta esan dizutenak gero sanguitxa azkenengo bero puntxo emateko, itxaliko dut, ez lehortzeko, baizik eta bakarkan berotasuna pasatzeko, eta hau bertan jarriko dut horrela. Ze goxua. Iepa. Txalita da, baina iertzea bandigan berotasuna dakala. Eta hemen guen aguakatia jarriko jot, eta arrautza prekituko dugu bai. Bueno. Arrautzare badaka ez zuen tostadak? Bai, gaina dakagu ingrediente extra bezala, gaina aguakatea eta arrautza dia top gaur egun bai. Osea, edozein tostan gainean arrautza aldazkatu extra bezala? Edozein tostadan ez, normalean beti jartzen dugu kartan ateatzen dira tostadak, eta sugerentzi bezala jartzen ditugu alakoak, bai. Eta asko eskatzen da, bai. Ondo, bai, ezkegila zen arrautza, inoiz ez du kalte ikiten, ez da? Beti honea. Bai. Hemen ingo duguna da, aguakatea atea. Eta, gero, denboa libreak azue, oporrak eta noiz itituzue, lasarte alden, abuztu alden izten dezue, edo... Depende. Bai, normalean abuztuan, baina, saiatzen gea, nola bakarrik bia gaude, hori, 3 hilabetero edo egitea paroi txiki bat. Bai. Eta, batea jute gea, bai, oporretara. Batea oporreta? Bai. Ona. Bai, beti ez, baina egia da, hori, azkenean zein daka astean zehar jai astelenean, Oporra eskasuta, nike bai, ke kasualidad. Claro, kasualidad, bai, orduan, askotan batea, bai. Eta noa jute zeate, zein indezue azkenengo bidea adibidez? Hori Kantabriara, eta Aitona Monen herrira, San Vicente la Barquera jute gea. Ona. Bai, eta oso ondo. Itxasoa, ondartza, lasaitasuna, superondo. Bai, pila kargatzeko oso ondo. Eta kanporata jute zeate, edo atzerrira eta hola ez? Ere bai, aizpa aurten bai kanpoan egon da, ni hemen gelditu naiz, aprobetxatu dut Kadizera eta juteko, hori, uda pixkat luzatzeko, hemen badakizue, pixkat, bai, motz gelditzen dela batzutan, eta superondo. Primeran, gero bueltan gosariak iteko... Energiakin bueltatzeko. Hoi da, bai. Ondo. Eta orduan, ze oporretata jute zatean, ondartza salia zate, gustatzen zaizue, playa asko gustatzen zaizue, edo ze? Dena. Lasaitasuna, erlojua eta alarma gaberik egotea, Esnatu lasaitasuna, goxo jatea, eta jazta. Ondo.
Eta oporreta jute zeatenean horre bai arrebak esaten du, noa junda zein da hola? Ez, oin behar deu pizkat negoziatu. Vale, Bai. Oso ondo. Bueno, hemen, behitu, horri txapela jarri behar dio, baina behitu, gauza atxo bat, inbiar diot honei. Inbiar diotena da honei, horringoa ikusteko, zulotxo bat ingo jot, Trukoa. bai, trukitua, hola se moztu. Horri, jarri beste katxarro hortan, eta eman eurra lasai asko, Bai, soinu pixkatateako, baina, bueno, entzungo zaigu. Hau horrela zingo jot. Bueno, hau listo dakat, txapelatxu batea diot. Vale, hau honea. Hola, korringo, hola, nedunak aurrena korringutxua untatu horrekin, eta gero dena jan. Bueno, hemen, behitu, premio pixka batako jotola gatzalo hori tantotxo bat. Tokia. Bizio pixkat, ez da? Bueno, hau, hemen txotziko deu. Hau garbitza, eta eman berrin gailu bai, Eman lasai, bai. Ateako tena da hemen. Hau hemen dakat, plateran bilan joan. Eman pixka gehiago, bildurri gabe, bai. Oi ama, jala heliau. Bai, pixka saltaka da hori, Pixka, ra. Bueno, lasai, erki ateakoa. Bueno, eta berritasuni badakazue, azkenengo tostada zein izan da adibidez. Atera dezuena. Ba, oraindik ez atera, baina ja egingo dugu hemen aurkeztu la nobeda. Zerbait berezia aterako da. Zerbait edo bat baino gehiago, bai. Handikan pasatu beharko da eta dastatu, ez da? Hoi da, sorpresa. Bueno, lako liada ikan ez dezuen, no? Zuen tostada galdia koskai normal, ez da? Baten bat bai dago handia, baina olakoa ez. Gora etorri geha, ez da? Bai. Bueno, hemen, kolore polita da honek, Bai. Bai. A ber, eta erremolatxa hain da gozua, oso ondo jute zaiola, jarrizkillo, bai jengibria, zitrikuak, eta zeatik bestela, zena joa gozua, erremolatxa gozua pizkaten palagatu ditu, baina zitrikokin oso ondo juten da. Bueno, hau barroa sartuko deu, horrela xe, ezin hobe, eta bueno, holako gozari bat iten bazue, kairozitik bezala ateako zeate. Indarrakin, ez da? Bai. Bueno, hemen errezeta bukatu deu, eta, honi, behitu, botatzen egin nintzen, hain usai goxua daka, dastatzeko gogua dakatela. Ez dakit igual liada indizuten, Esaten zu batidok eta ez dituzuela egiten, igual egiten hasi beharko esate, Ba, ikusiko deu, a ber, probatuko deu. Dastatu ingo deu. Tori pixkat. Bai, zatik hankeo, erremolatxa jendi ez du asko hartzen. Zatik lurran zapore pixka daka. Baina hola, laguntza jo jenke. Bai, kroketak eta probatu ditut remolatxakin eta oso goxua dago, bai. Goxua, koloretxua eta fundamentuakin. Baitu, ni beste pixka eta. Hala, ez da. Venga. Bueno, hemen txagelditze geha lagunak. Bakarra indeu, baina erdi baina janda nahiko izan joa, ez da? Bai, uste baiet. Bueno, lagunak, eskerrik asko horreoteatik, eta hemen gelditze naiz. Laiakin, Eskerrik asko. Eundoko tostajaten, frantsesa, eta bakizue. Hola gozaldu nahi bazue, Kairozitikan pasa eta han egongo dia. Bea eta aizpa, zuen zai. Agur lagunak. Agur.